hau zolotxak da. Esplikatu zuk ez dakit nola. Hau zolotxa da bestein gandik sentitzen dugu lotxa. Ez bestek ez dituzten gauzen gatik. Eta aprobetxatu dugu izen hori, irutxuloko hitzarekin kolaborazioan egiteko auzoetan dagoen jendearen beti dago bat auzoetan eta horiek emateuten lotxa da auzo lotxarenkin zerikusia duen sketch sorta bat egiteko ideia. Hasiko gara Grosekin. Lehenengo sketchean, ba bueno, erakutsiko ditugu Grosen aurkitu daitezkeen pertsonaia motak, ez? Fiskat estereotipoetara jotzen, beti bezala. Eta hoiek ematen duten jokua egunerokotasunean, kalean aurkitzean eta abar. Hor utziko dugu. Bai, hilabetean behin publikatuko da Irutxuloko hitzaren webunean, sare sozialetan, bueno, plataforma guztietan. Bai. Bai, hilabetean behin. Auzo bat, hilabetean behin. Inguruko eta azparra egiten ez badezu, igual kontua da inguruko ekzuta zeite ez dutela aparra, beraz ikusi eta konturatuko zea ea zu hietako batzeran edo ez.